Gernika Lumo eta inguruko landaturismoko alorreko 3 proiektu senior Tarragonan egindako Silver Economy alorreko enpresa ekimenak lehiaketaren finalera heldu dira, beste 8 proiekturekin batera. Urdaibai Experience and Travel, Noberek eta Bikain Estudio Gernikarrak dira 3 landaturismo egitasmo hauek. Urdaibai Experience and Travel enpresak Zilarrene proiektua aurkeztu du. Noberek enpresak Biosfera Silver proiektua eta Bikain Estudiok viajosolosenior.com. Urdaibai Experience and Travel proiektuak 1.000 euroko aksesita lortu zuen. Redeleko hainbat eragierekin batera, lanbide ekimenak zentroak bultzatu duen lehiaketa honek turismo enpresa seniorrek landa inguruneko garapen ekonomikoaren katalizatzaile gisa dituzten erronkei aurre egiteko ekintzailetza sustatzea du helburu. Horretarako turismo eskaria desestazionalizatzen lagunduko duten proiektuak kontutan hartuz. Jon Lejarraga, Gernika Lumoko udaleko zinegotzia posik agertu da proiektu horien arrakaste ikusita, adierazi du pozarren daudela tokiko ekintzaileek senior turismoaren erronkei modu sortzailean nola erantzuten dieten ikusiz. Proiektu horiek gure eskualdearen garapen ekonomikorako aukera izateaz gain turismo eskaintza diversifikatzen eta hainbeste desiratzen den urtarokotasuna desegiten ere laguntzen dutelako. Redel Rural Silver Economic 55 eta 67 urte bitarteko pertsonak landa inguruneko enplegu, ekintzailetza, ongizate eta garapen iturri gisa eskaintzen dituen aukerak kapitalizatu nahi ditu. Ikuspegi horrek bat egiten du landa biztanleriaren zahartzearen ondoriozko beharrekin eta ekonomia suspertzea eta egoiliarren bizikalitatea hobetzea du helburu. Lehiaketa 2 faseetan burutu zen, 5.000 euroko lehen saria, 1.000 euroko 3 akzesit eman ziren beste aldetik. Pizgarri ekonomiko horiek irabazlen ekimenen ezarpena babestu eta bultzatu nahi dute. Lejarragaren hitzetan, gure landa ingurunetako aktiboak eta baliabideak aprobetxatzean oinarritutako estrategia batek Silver Economy delakoaren talde gero eta handiagoen beharretara egokituz ondorio positibo esanguratsuak sor daitezke enpleguaren, ekintzailetzaren eta ongizate orokorraren ikuspegitik.